bat eman zen Hondarribiko herrian, egia da 4 urte lehenagoia da emakume gizon batzuek hasi zutela bide bat, eskatuaz alardean modu parekidean parte hartu nahi zutela, baina Jaizkibelen sorrerak urrats horre edo bide horretan urrats bat suposatu zuen, eta aurten hori guztia ospatzeko garaia da, ikusten den bezala geroz eta gazte gehiagorekin Jaizkibel gaztetuz eta indartuz. Egia da asko aldatu dela eta nolabait hasiera batean egondako iskanbila gogor horiek egun ez direla ematen, baina oraindik ere badaukagu gune ilunak bezala identifikatu ditzakegun puntu eta momentu asko eta asko. Horietako bat agerikoa izango litzateke kale nagusia plastiko beltzekin, baina egunerokotasunan ere bai ematen diren beldur txiki guzti horiekin ikusezinak diren, baina Jaizkibelen desfilatzuten edo babesten duten pertsonei sortutako egoera ezberdinak egongo lirateke, ezin ikusiak, ez hitz egitea, gatazkak, familietan, lagun artean, eta hori guztia konpontzeke daukagu oraindik. Ni agian optimista naiz, baina beti ondo eta uste dute aurrera urratsak beti handiak direla, aurrera egiten ari garela, eta uste dute normaltasun horren bidean eta Jaizkibel beste konpainia bat bezala sentitua eta ikusia izateko bide horretan urratsak ematen direla, ez? Geroz eta jende gehiago agurtzen gaitu, geroz eta jende gehiago geratzen dago ikustera, beste konpainiak pasatzen direnean horiek ikusten daude, baina gero gu ikusten ari dira ere bai, eta uste dute pixkanaka normaltasuna heltzen ari dela, azken finean zaila delako egun Jaizkibelen desfilatzen ez duen norbait ezagutzea, ez? Zure ingurunean, eta horrek egiten du egoera gertutik bizitzea, eta azkenean elkarrizketen bidez normalizatzen doa kontua, eta horregatik elkarrizketa intimo horiek maila handiago batera pasatzea eskatzen dugu.